Esperientziaz beti ikasi, oi duenez gazteenak, erreleboka egiten dira, bideetan luzenak, aurrekoei hartu lekukoak, atzokoak, gaurtan biharkoak, gidatzen gaituzten lemak. Mundua ez du inoiz aldatu, itxoiten geratu denak. Beti pauso bat aurrera egiten, laguntzen du itxaropenak. Mugimendu baten bihotz taupada, da bakoitzaren barne bulkada. Ze borroka maitatuenak, dira irabazten direnak. Chop, chop, chop.